Ongi etorri guztioi, Ameriketako Estatu Batuetara egingo duen lehen bidaia ofizialari ekin dio Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak. Lehendakaria 4 egunez egongo da Washingtonen eta New Yorken. Besteak beste, Ameriketako Estatu Batuetako biltzarkideekin eta senatariekin, Guggenheim Fundazioarekin, Euskal Komunitateekin eta sektore aeroespazialeko eta bioteknologia institutua izeneko euskal enpresa talde batekin bilduko da. Donostian, Hondarribiko surf eskola bateko irakaslearen aurkako epaiketa dugu albiste. Gaur abiatu da 11 adingaberi sexu erasoak egitearren auziperatutako Hondarribiko surf irakaslearen epaiketa. Gutxienez, martxoaren 21 arte luzatuko da. Bilboko aireportuan 12 hegaldi bertan behera gelditu dira Alemaniako grebaen ondorioz. Astelehen honetan berdi sindikatuak Alemaniako 13 aireportutan deitutako grebaen ondorioz, Bilboko aireportutik irten edo bertan lur hartu behar zuten 12 hegaldi bertan behera gelditu dira. Martxoaren 8 igaro berritan ekintza matxista berri baten albistea dugu. Margoketa feministak erasotu dituzte Zuberoan. Euskal Herriko hainbat txokotan bezala margoketa feministak egin dituzte emakumeen nazioarteko eguneko mobilizazioetan Zuberoan. Bada egunaren arira egineko margoketak zikindu dituzte, ezin jakin bisore baten simboloa ala naziek erabili ohi duten gurutze zeltikoa den. Ekintzok salatzeko elkarretaratzea gauzatu dute Maulen arratsaldeko 7:00. Zerga reformari dagokionez bi albiste. Alde batetik Galduguk gezurtatu egin du EAJaren eta PSren proposamena atzera botatzearen erabakian Madrilgo zuzendaritzaren jarraibiderik jaso izana eta adierazi du erabateko autonomia duela zerga erreformaren inguruan erabakitzeko, eta bestetik Bizkaiko PPk iragarri du 56 zuzenketa aurkeztu dizkiola zerga reformari anbizio gutxikoa eta oso eskasa dela iritzita. Hauek eguneko titularrak eta gaurko elkarrezketari dagokionez, martxoaren 8 atarian Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria izan zen 11 telebistako aktualitate solasaldian. Adi esandakoari. Kaixo eta ongi etorri guztioi, gaurkoan martxoaren 8 inguruan hitz egiten jarraituko dugu aktualitate solasaldian eta horretarako Miren Elgarresta daukagu 11 Emakundeko zuzendaria. Arratsaldeon da mila esker gurera etortzeagatik. Arratsaldeon guztioi. Esan bezala, martxoaren 8 bertan daukagu da eta Emakundek aurten ere kanpaina bat aurkeztu du, Ni feminista naiz lelopean. Konta iguzu zertan datzan kanpaina hau? Bueno, kanpaina guztietan bezala beti horren atzean gogoeta bat egoten da, eta pixka bat irakurketa bat egiten dugu, gure testuinguruari ematen diogu begirada berezi bat, ez? Eta testuinguru honetan bai ikusten da, ez? Halako erreakzio bat, berdintasun politiken kontra, feminismoaren kontra, antifeminismoa edo nolabait ez, ikusi dugu espazio bat hartu duela, eta ikusten genuela baztela momentu bat, bai feminismotik etorri den nolabait pentsamoldea eta gure gizartea baitare eraldatzeko balioak nolabait erdigunean jartzeko unea bazen, baitare feminismoari bere aitortza emateko, eta batez ere feminismotik sortu izan diren berdintasun politiketan, politika horiek ekarri dizkiguten eta nolabait ongizaterako eta gure bizikidetzarako ekarri ditun hainbeste onurak, nolabait mahai gainean jartzeko momentua bazela. Eta horrexegatik ikusi genuen, nolabait modu bere sinpletasunean, nolabait feminismotik eta etorri izan diren ongizateko eta dauzkagun onura guztiak bereganatzeko ni feminista naiz nolabait aldarrikapen gisa eta baitare gizarte erantz edo zabaltzeko tresna bat erabiliz eta dela pedagogia feminista hori mahai gainean jarriz. Emakume eta gizonezkoen artean berdintasuna lortu bidean aurrera pausoak eman dira azken urteetan, baina badira oraindik ere hainbat datu berdintasun horretara iritsi ez garela islatzen dutenak.
Eta harietako bat, adibidez, soldata arrakala dela esan dezakegu, emakumeen erakundeak, Espainiako emakumeen erakundeak plazaratutako datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan emakumeok bataz beste gizonezkoek baino 16,47 gutxiago kobratzen dugula diote. Ez dakitzuek datu berdinak maneiatzen dituzuen edo zer esan zenezaken honen inguruan? Bai, 17%aren ingurukoa dago momentu honetan, eta horretan Eusko Jaurlaritzak 2018tik estrategia bat eta martxa jarri izan du, nolabait zuzenean soldata arrakal horri begirada berezi bat eta estrategia horretan ekintzak garatzeko. Eta esan beharra daukagu, ibilbidea motelago edo azkarrago nahiago genuke azkarrago joatea, baina joera positiborantz edo badijoela esan genezake, hain zuzen ere 10 urte pasatu dira, hamarkada honetan, 125 geunden, oindala 10 urte, eta 10 urte horren ibilbidean eta 2018tik eta jarritako estrategiaren horren eraginez jetxi eginda 17%. Une honetan emakundek eta bultzatu duen estrategia berdintasunerako 2030erako estrategia horretan jomuga ere jarri dugu eta gure asmoa edo behintzat gure politikak zuzenduta egongo dira hain zuzen ere 17% hori erdira ekartzea. Benetan erronka handie da eta datozen 5 urte hauetan horixe izango da gure jomuga. Hau da, 2030erako 8,5%an izatea, ez da, gutxi gora bera. Bestalde, badaukagu baita zaintzaren kontua ere, oraindik oso feminizatua dagoen eremu bat, bai arlo profesionalean, baita arlo pertsonalean ere. Ez dakit sumatzen duzun txip hori aldatzen ari dela, hau da gizonezkoek jada implikazio handiago dutela zaintzaren arloan, eta zer egin daiteke eraldaketa horretan, bizkortasun bat ezartzeko nolabait. Zaintza bada beste politika garrantzitsu bat, berdintasun politiketan, eta bai somatzen da halako aldaketa bat azkeneko urtetik hona batez ere 2019an aitatasunaren eszedentzia horietarako, eman zaion bultzada eta dekreto horretan posible gizonek eta nolabait eremu honetara hurbiltzeko jarri izan diren diru laguntzak. Eta bai hor ikusi izan da, iparraldeko herrialdek eta ikerketa desente eginda daukate gai honetan, eta ikusten da, baliabide jarri behar direla benetan gizonek nolabait hurbilketa hori egiteko. Eta aitatasunaren eszedentziak martxan jartzen diren momentutikan aldaketa bat somatu da. Esan dezakeu, laguntza hauek ezarri arte, urte askuan aitatasunaren eszedentzia etzan mugitzen 5%-etatik, beraz, 85%ko eszedentziak emakumeen gaine egon izan dira, eta geroztik hor ikusi deu halako inflexio puntu bat, eta momentu honetan 14an 15 eta kokatzen da. Ikusi beharra dago, oraindik ez ditugu halako konklusio definitiboak eta ematen, ikusi behar dugu benetan joera hori mantentzen den, eta gorantza egiten duen nolabait bien artean, gizon eta emakumeen artean parekidetasun hori lortzen bada. Emakumeen aurkako indarkeriari erreparatuko diogu orain, eta hainbat kontu honen inguruan, alde batetik indarkeria matxistarekin zentratuta 2024an 6 emakume euskaldun erail zituzten, horietako 3 Euskal Autonomia Erkidegokoak ziren, bata Costa Rican erail zuten, eta datuak jasotzen direnetik 2003tik okerrez banago, zifra nolabait tamalez mantendu eginda, gora bera txiki batzuekin, nolako irakurketa egin daiteke horren inguruan, hau da, 20 urteetan zifra mantendu izan horretan. Garbi dago ezberdintasuna mantentzen baldin bada, edo ezberdintasun gizon eta emakumeen artean ezberdintasunean eta harreman hori mantentzen baldin bada, biolentzia jarraituko du, ez? Ezberdintasuna nahi dut esan botere harreman desorekatu horrekin, nolabait, ez? Botere gehiago edo gizonei eta genero mandatu horrekin eta
ematen baldin bazaio, beti desoreka hori mantentzen den bitartean, violentzia mantendu egingo dela. Eta horren aurrean, horrexegatik, gure berdintasun marko juridikoan ere, nolabait biak daude elkartuta, axioma bezalaxe, eta estrategia, ezberdintasun horren edo dauden genero arrakala hoietan eragitea da funtsezkoa, violentziarekin amaitzeko. Biktimak babesteko alare badaude protokoloak erakunde eta egitura publikoetan, batzuen ustez aldatu edo planteatu beharko litzatekea moldatu beharra diren, uste dutelako bazutela guztiz funtzionatzen. Azaroan ez abenduan Pasaian izandako erailketa matxistaren harira, zuk aipatu zenuen protokolo funtzionatzen zutela, gero naiz eta aipatu zenuen uneko 100 hutsezinak ez direla izaten. Hitz horiek pixkat goraberak sortu zituzten, berdina diozu oraindik ere protokoloek funtzionatzen dute? Protokolok etengabeko berrikuspena izaten dute. Horretarako erakunden artean badago mahai bat, hirugarren akordio edo adostasun batera, eta hor nolabait etengabeko eta batez ere erailketa gertatzen diren bakoitzean aztertu egiten da, ze gertatu dan, ikusteko, ea ber, nunbaitean edo, akats bat egondan, edo ze zerbitzu asko egiten dute bat, erailketa bat gertatzen den unean. Sarritan erailketa horiek gertatzen dira, igual nolabait babes sistematik kanpo dauden eta emakumeetan, baina bai gertatzen izan dira, babes sistemaren barruan daudenak. Horregatik berri ikuspen hori etengabekoa egiten da. Importantea eta esan behar eta hori baitare aipatu izan dudana, protokolok ez dira guztiz infalibleak, ze azkenean pertsonen esku egoten dira eta baitare hainbat baldintzak eta erailketa horiek gertatzen diren baldintzak edo baitare eragina zuzen aukitzen dute. Baina bai azpimarratu nahiko nuken momentu horretan importantea da behin hori gertatzen denean azterketa bat hori egitea. Momentu horretan zaila zen esatea, funtzionatu zuen ala ez. Eta bai esan behar genuen, eta hori importantea da, 21 urten poderioz, koordinazio mai horren bueltan egin den lanari esker, nik uste dut, protokolo horiek zerbait egin izan badute, zenbat kasutan, zenbat bizitza ere, salbatu egin dutela, eta nik hori pixka bat, baitare ikusita, emakume asko ditugula, nolabait, salaketa jarri izan dutenak, urtean zehar 5.000 eta piko emakume daudela, babes sisteman, protokolo horiek horretarako daude zuzenduta, eta oso importantea da, etengabeko berrikuspen hori egitea. Kasu honetan beraz, honen ostean ere azterketa bat egin zen ikusteko zer gertatu zen protokolo horien inguruan? Bai, dago hori etengabekoa eta horretarako jarraipen batzorde bat egoten da eta zerbitzu guztien artean egiten da azterketa. Soilik bai da bai legea aipatu duzu, horren harira esan bezala hainbat espetxe zigorren aurrean berapena eskatzea posible da. Araudia ondo egituratu zen, egokia dela deritzozu, moldatu egin beharko litzateke? Kode penalaren halako akats tekniko batetik edo abiatu zen, saiatu ziren hori nola edo ala konpontzen, baina niretzako lege horren benetan dauken balioa da bai prebentzioan, arretan eta beste baliabide asko edo nolabait mahai gainean jartzen dira zertarako benetan arreta eta prebentzioan lan egiteko. Orduan, kode penalaren kontu bada, egia da, eta tamalez horrelako kasuk zigor kopurua gutxitu egiten zaiela, nik uste dut etengabeko berrikuspena behar izango dula baitare lege horrek, baina benetan jarriko nuke fokoa beste balioetan, gizartean benetan horri aurre egiteko jartzen diren gainerako baliabideak, eta nik hor jarriko nuke indarra.
Matxismoaren eta emakumeen aurkako indarkeriak aitortzea eta antzematea gizartean nahiko datuta dago, baina badirudi gazteen artean diskurtso negazionistek espazio bat lortu dutela, zuek hainbat emakundetik hainbat txosten argitaratu dituzue honen inguruan. Zein datu dituzue zuek mutil-gazteen diskurtso negazionisten arteko harreman horretan, eta nola da posible egoera halakoa izatea gaur egun? Bai, benetan harridura handiz, sartzen dugu gizarte gisa, baina nik uste eta ondo ulertzen da, eta horretarako la caja de la masculinidad izen horrekin egin dugu azterketa bat, FAT Juventud Fundazioarekin batera, datu horiek partekatu genituen lehengo ostiralean. Eta gure asmoa izan da, gizon izate prozesu horretan, adintarte diferentetan, hau da, irakurketa intergenerazionala, belaunaldien arteko irakurketa bat, azterketa hori egin dugu bai gizon eta emakumeekin batera, eta hor, nolabait argi gelditu da gure ustean gertatzen ari zen zerbaitekin. Eta hau da, zetorrela eta beste ikerketa batzuk egin dira, azkeneko urtean, ICIS berak egindako azterketa edo Ararteko berak ere, eta honek pixka bat nolabait osatu egiten du eta konfirmatzen du hain zuzen ere, adintarte jakin batean, hain zuzen ere 15 eta 19 urte artean, hor ikusten da, beste adintartean ez bestela, gazte mutilak, mutil gaztek hartzen dutela garai bateko nolabait gizon izate, konservadorea edo tradizionala, ohikoa den hori, eta benetan harriduraz hartzen da, baina ostiralean jardunaldi horretan eta adituk ondo esplikatzen zuten eta egiten zuten gogoeta momentu honetan gaztek bizi duten halako, ondo ezak, etxe bizitza topatzeko, lana topatzeko, edo dauden zailtasunak, edo ondo ezak, nolabait bideratu egin dituzte, ekosistema digital horretan, mezu antifeminista horiekin, hor lortu duten nolabait, beraien arazoen erantzunak hartzea, eta halako babes esparru bat edo topatu dute nolabait euren ondo ezak bideratzeko. Eta hor ikusten da benetan badala fenomeno jakin bat, baina testu inguru honetan eta batez ere ekosistema digitalean metatzen ari diren mezu misoginoiek, antifeministak eta genero indarkeria ezeztatzen dutenak. Eta horri begirada berezi bat, horrek begirada berezi bat eskatzen du. Eta etorkizunari begira, optimistatzat duzu zure burua, aurrerantzagoaz gizarte gisa, atzera pausoak egiteko arriskua erreala dela deritzozu? Atzera pausoa emateko arrisku bat, eta mehatxu hori dago, eta ezaguna da, baina etengabe nik uste dut ilusioa eta optimismoarekin egin behar dugu aurrera eta hasitako ibilbidearekin aurrera egiten komeni zaigu eta nik uste dut ilusio horrekin jarraitu behar dugula. Gaurko albistei dagokionez, gaur goizean agerraldia egin du Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusiak Iruñean, 2025ko EH Bilduren aberri eguna aurkeztu du. EH Bilduk agerraldia egin du gaur goizean Iruñean 2025ko aberri eguna aurkezteko. Aurten aprilaren 20an ospatuko dute aberri eguna Iruñean. Aldarrikatuko dute Euskal Herria nazio badela, askatasunaren nazioa. Eta apirilean 20an berriz ere festa eta mobilizazio herritarra egingo dugu Iruñan, Euskal Herria nazio badela, euskalduna garela eta harro gaudela aldarrikatzera eta beste hainbat gauza aldarrikatzera ere. Azelerazio prozesu betean mundua okerrera aldatzen ari dela adierazi du Otegik. Oihanaren legean autoritarismoa eta militarismoa indartzen ari direnean, adierazi du Euskal Herriak eredu justu eta sozialistago baten alde egiten duela eta burujabetzaren aldekoa dela.
Oianaren legearen pean, antolatzen ari dela nazioarteko ordenua deitu Berlin Bazaio, eta bigarrenik ordenu hori militarismoan eta autoritarismoan oinarritzen ari dela. Eta hori kaltegarria da Euskal Herriarentzat eta kaltegarria da munduarentzat ere bai. Zentzu horretan gu nazio txiki bagara, nazioarteko kontestuan oso txikia, baina Euskal Herriak beste bide bat hartzen ari da, eta beste bide hori aldarrikatzeko ere etorriko gera apirilaren 20an Iruñara, Euskal Herriko hiriburu historikora, aldarrikatzera halako kontestu batean Euskal Herria beste gauza batzuk egiten ari dela eta bere hortzi muga Euskal Errepublika dela. Emakume nazioarteko eguna izan zen larunbatekoa, aurten eskuin muturraren, faxismoaren eta jarrera erreakzionarioen gorakada nabarmendu du mugimendu feministak eta horri aurre egiteko aliantzak egitearen beharra aldarrikatu dute. Martxoaren 8an emakume nazioarteko egunean oldarraldi faxistari aurre egiteko mezua ozen entzun da Euskal Herriko kaleetan. Euskal Herriko mugimendu feministak deituta faxismoaren kontra ausardia eta aliantza feministak lelopean burutu zituzten manifestazioak. Mugimendu feministak eskuin muturraren, faxismoaren eta hainbat sektoreetako jarrera atzerakoien areagotzearen aurka borrokatzera bideratu du aurtengo aldarrikapena. Diskurtso horiek sistema cis-heteropatriarkal, kapitalista, kolonial eta arrazista sostengatzeko ezinbestekoak diren harremanak eta ideiak zabaltzen dituztela adierazi dute. Euskal Herriko hiriburuetan egin ziren mobilizaziorik jendetsuenak. Eguerdiko 12:30 hasi ziren Donostia eta Gasteizko mobilizazioak. Donostian Antigua auzoko tunelean hasi zen martxa. Faxismoaren kontra ausardia eta aliantza feminista leloa zeraman pankarta baten atzean, manifestariek horietako asko arropa beltz eta morez jantzita gora borroka feminista oihukatu zuten. Gasteizen feminismoarekin posizionatzeko ausardia aldarrikatu zuten, haien esanetan feminismoa ezinbestekoa baita eraldaketarako proposamen integralak egiteko. Ordu erdiren ostean abiatu zen protesta Iruñan, Nafarroako hiriburuko mugimendu feministaren mobilizazioan aurrerapausoen aurrean dagoen erreakzio faxista izan zuten ardatz. Baionan aldiz, arratsaldeko 5etan hartu zituzten kaleak, inoizko mobilizaziorik jendetsuenetako bat izan zen Baionakoa, hain zuzen 1300 pertsona baino gehiago bildu ziren faxismoaren kontra ausardia eta aliantza transfeminista lelopean antolatutako manifestazioan. Eta azkenik Bilbon haizeak eta euriak ez zituen kikildu mugimendu feministaren deiari erantzunez kalera atera ziren milaka lagunak. Martxak 4 pauso egin aurretik entzun ziren borroka feminista, antifaxista, antiarrazista eta antikolonialistaren aldeko leloak. Hogei urte bete dira Maite zaitut abestiak eztanda egin zuenetik, kanta ereserki ere bihurtu da haur zein helduentzat. Urteurrena baliatuta Iora Zulaika, Jose Maria Agirretxe eta Mertxe Rodriguezekin elkartu gara, hau da Pirritx Porrotx eta Marimototxekin. Pirritx Porrotx eta Marimototxek Lasartetik mundura komunitate bat eraiki dute, euskara, poztasuna eta maitasuna uztarturik. 20 urte dira hain justu Maite zaitut abestia sortu zutela eta guzti horrek erakusten duena maiatzaren 3an elkartuko dute 14.000 irrien lagun batuko dituzten nik ere Maite zaitu jaialdian. Talde moduan oholtzaratu ginen lehen aldi hartan, lehen aldi hartarako egin genuen, ez? Asko pentsatu gabe, zerbait eskaini behar diegu gure herriko aurrei, euskaraz eta laitasunez. Ez da dia izan euskara asignatura hutsu bat, izan da dia bizipen gozagarri bat. Eta horregatik holtzaratu ginen Olentzeron jaialdi batean, eta kolo, pirrutx eta porrotx. Eta mutila ginen 3, beka, aurrera. Pizinera bota behar dugu gure burua, eta asko pentsatu gabe aldasi izan zen. Euskara eta laitasuna ziren gure motiboak. Gerora, egun bateko abentura izan zena, bilakatu zen 2. batean, Aiorak esan duen bezala, 3. batean, 4. batean, eta gerora
urten poderioz konturatu ginen eredu ere baginala aurrentzat. Ez ginala denbora pasa gutxu bat, esaten genituenak errepikatzen zituzten, egiten genituenak ere bai, tartean trastakeri bat edo beste, eta orduan pentsatu genuen, Pontxo, agian sketch tradizionalak egiteaz gain, kanta herrikoiak, beste ikusitakoak, has gaitezke gurea sortzen. Guretik sortzen, aurrak behatu, aurrak bizitzen dituztenak kontutan hartu. Bai, eta gero nik bizitzen dituguna. Eta horra hasi ginen ja lantzen pixkat baloreak. Egia da, ibilbide honetan guztin, suerte handi eduki deula, ez bakarrik kultura langileekin edo sortzaileekin sekulako harreman ona izan deulako, dala bertsolari, idazleko eta kantari denetari. Ez hori bakarri baizik, elkarteak, fundazioak, langile taldeak, mediku taldeak eta edo erizain eta bestelako taldeak. Guzti horiekin laniteko aukera izan deu eta beraien realidadez pixkat blaitu gea gaiak lantzeakoan eta sekulako suertia auki deu zentzu hortan. Ze beti Bai, gaiak lantzerakoan beti iruditu zaigu guk egin beharrean bakarrik beti kontrastatu izan ditugu lehenengo mailan daudenekin. Eskerrik asko egin genunean, gaixotasuna, minbizia landu genuen, iruditzen zitzaigun, mediku taldearekin, bertako ospitaleko familiekin, langileekin, osatu behar genuen. Beraien beneplazito jaso behar genuela, eta ondo zegoen dena, ez? Eta hori dugu gai guztikin, adituekin beti kontrastatu dugu eta iruditu zaigu, eta aditu handiena gaur adia. Bai. Eta orduan egia esan gure harremana aurrekin eta familiekin ez da izan nolabait kulturgile ikusle arena. Azkenean lagunak ditugu aurrak, lagunak ditugu familiak, eta horrek eraman gaitu momento honetan haiekin egotera eta momento txarretan ere haiekin egotera. Aurrak gaixotzen direnean, hiltzen direnean, edo norbait inguruan hiltzen zaienean, gerturatu, haien ondoan egon, behar denetan lagundu, eta hortikan gaixotasuna lantzaren ardura, eskerrik asko, minbizia, aspanovas, aspanogi, aspanofoa, Adano Nafarroan, elkartekiko harreman hori, eta hortikan gauza asko ikasi ditugu ere ospitaletan. Nik uste, aldarrikatzen duguna dela aurren kultura. Eta zer da aurren kultura? Aurren begiradatik sortutako herria, gizartea eta mundua. Aurren begiradatik eta beraien gandik eta beraiekin sortutako mundua, azkenean da denontza sortutako mundu bat, ez? Hoi da. Eta hori da aldarrikatzen duguna. Euskal Herrian funtsezkoa da elkarlana. Eta hor daude herriko eragileak, elkarteak, euskalgintzakoak, kulturgintzakoak, gizarte arlokoak, hezkuntzakoak. Orduan gu hor sentitu gara familia baten parte, euritanta bat gehiago, inurria gara, txikiak, baina elkarrekin aritzen garenean sortzen da indar bat, sortzen da txispa. Eta nik esango nuke maite zaituta ere hortik badatorrela ez. Hortik badatorrela ez, lagun talde handi batek sortutako herrigintzatik sortutako ekimen bat da, nik esango nuke ez, herrigintzatik eta nire zait gauza handia dala, ez? Eta gero herrigintza talde horretatik, harremanetan jarri dira kultura munduarekin, eta hortikan, jungo geha maiatzak 3 ikustea, zein salada prestatu duten, ez? Azkenean maiatzak 3 izangoa, nola ez, euskararen festa bat, alaitasunarena, maitasunarena, elkartasunana, eskidetzarena, bizikidetzarena, eta jongo di aurrak, eta gazteak, eta helduak, eta herri bat. Bai, azkenean, amets bat, ez?
Bai, denona eta denontzat izangoan mundu bat ospatzeagoaz. Bai. Gu olagoaz, guri esan ziguen zuek jarri, kalendarioan gorrin, maiatzak 3 eta iserita egon da, ikusita gozatu. Eta jarri genuen 2an, 3an eta 4an. Eta, bueno, gu mundua hala irudikatzen dugu. Puzle handi bat, pieza txiki-txikiz osatuta, koloretsua, hizkuntza, kultura, herritarrak, herriak, errespetua, zapalkuntzarik ez migratzailerik itsasotan galduta, eta ez bombarik, eta ez zapalkuntzarik, ez pizkat justizia, askatasuna eta bakea, denontzat, ez? Bihotza, burua, eskua, Sentitu, pentsatu ekin. Eta maiatzaren 3an, denok beken elkarrekin. Horrengo dugu, festa, kantua, dantza, negarra, parra, bertsolariak, kantariak, askorik ez dakigu ez. Gure zirkuko lagunak, pailazoak. Zerraldoiak. Baino gehiago Baina batez ere herri bat. Herri bat, bai. Eta amets bat. Bai, eta gure bibilbide honetan gurekin parte hartu du jende asko, bueno, asko azalduko dira, beste asko igual ezin izan dutelako, ezingo dute, baina hor ikusiko ditugunak. Bai, eta gero, guk uste dugu hori aitortza ere izan daitekela, baina aitortza baino gehiago aldarrikapena dela, ez? Hola ulertza. Zerren alde egiten ari garen, ze ametsi ditugun, ze borrokak garatzen ditugun, zurgorretik, alaitasunetik, gure herri alaia da. Eta batzutan ematen duen, kondenatu nahi gaituztela bigarren maila batetara, menpeko izatera, eta gure txikitasunean hor itxota egotera, baina ez dugu izokina gara, saltokari gara, igerian, aurrera, korrontaren kontra, eta horrek ematen digun empatiarekin bat egiten dugu bezala txikiak eta ertzekoa direnekin, eta hortikan hartuko dugu erdigunea, eta Besterik ez gure aldetik badakizu euskarazko berri gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Agur!